Bai, ni hor ikusi dut azkeneko urtotan batez ere kanpora atera direnak izan direla aizkolariak, bertsolariak, eta hori euskal labelaren izan du direnak, horiek. Eta baita ere azkeneko aldian hasi dira idazleak. Gutxi, eta hori ondo dago. Baina bai ikuste dutela izugarrizko hutsunea, hori da aurrei zuzendutako ekoizpena eta hori egiten zabaltzea. Eta nik uste dut hemen baditugula sortzaileak, baditugu ekoikontariak, baditugu idazleak, eta nik uste oso interesanti izango lizatekeela, baita ere, sare bat egongo balitz eta giratxo bat, aurrekin, kanpoan donen aur horiekin baita ere harreman izateko, gurasoekin, baita ere aurrek izuzenean zehor, garbi dago, aur asko dagoela, euskaraz lantzen ari denak eta ari direnak. Horiekin orduan harreman zuzena edukitzea oso garrantzizkoa izango zatekeela. Ego noski, aparte, patxik aipatu duen bezala, interneten bitartez, telebistaren bitartez, eta ima gauza programak zuzenak egin ditezke eta bat. Eta gizan telebistaren bitartez gauza gutxi egin da, horteken egin diteke. Baina nik nezua esango nuke aurrentzako oso interesante izango zatekela zerbait egitea, zerbait edatzea. Eta hor, aipatu ditut, batzu, baina hor jente gehiago.